Akusazio larriak, akusazio larriak, euskal gazteoi jarriak. Kulpa berriak bai, baina ez dira kulpa berriak. Ez dira kulpa berriak, akusazio larriak. Interpelatuta asko, interpelatuta asko, sentitu naiz ipso facto. Beraz esan nahi nituzke orain nik pare bat fakto. Orain nik pare bat fakto, interpelatuta asko. Ez arrazoi ta ez froga, ez arrazoi ta ez froga, aspalditik dator moda. Euskara galtzen badugu, gazteon kulpa izango da. Gazteon kulpa izango da, ez arrazoi ta ez froga. Hitz jerga ta esamolde, hitz jerga ta esamolde, kontuan hartu amore. Euskal mailegugintzak du aurretik nahikoa lore. Aurretik nahikoa lore, hitz jerga ta esamolde. Cringe brotxungo ta zera, cringe brotxungo ta zera, egin ei dugu atzera. Aparkatu pizza janta, joan futbola ikustera. Joan futbola ikustera, cringe brotxungo ta zera. Antiojuak ta silla, antiojuak ta silla, erriua ta kuadrilla. Euskaldun jatorra noski, tronuan gera dadila. Tronuan gera dadila, antiojuak ta silla. Zenbat irri ta iseka, zenbat irri ta iseka, baina ipini arreta. Segun nork egiten duen, ez da berdin ikusten ta. Ez da berdin ikusten ta, zenbat irri ta iseka. Esan behar dizut barkatu, esan behar dizut barkatu, ez duzuta deboratu. Ondo pentsatu behar da, zertan nondik kritikatu. Zertan nondik kritikatu, esan behar dizut barkatu. E, E, U, U, espainola, E, E, U, U, espainola, McDonald's ta Coca-Cola. Toki askotatik sartu diezagukete gola. Diezagukete gola, E, E, U, U, espainola. Kapitalaren logika, kapitalaren logika, ez dugu gauza polita. Agian horri zuzendu behar diogu kritika. Behar diogu kritika, kapitalaren logika. Uler dadin erasoa, uler dadin erasoa, ardia eta otsoa. Haren gosearentzako jana da mundu osoa. Jana da mundu osoa, uler dadin erasoa. Zuentzat zen rock kultura, zuentzat zen rock kultura, guk TikToken diktadura. Globalizazioak jarri digu guzti hau eskura. Digu guzti hau eskura, zuentzat zen rock kultura. Sistemak bere barnean, sistemak bere barnean, du hori ezinbestean. Beraz errua ez jarri gazte batzuen gainean. Gazte batzuen gainean, sistemak bere barnean. Euskainolaren kartzela, euskainolaren kartzela, euskara dela ez dela. Uler dezagun zergatik mintzatzen garen horrela. Mintzatzen garen horrela, euskainolaren kartzela. Errudunen bila itxu, errudunen bila itxu, ta eman nahian guri su. Nagusitzen ari dira zenbait troll ta eskil ixu. Zenbait troll ta eskil ixu, errudunen bila itxu. Beraz entzuten duguna, beraz entzuten duguna, Sabinoren oihartzuna. Hizkuntzaren oinarrian jarriaz purutasuna, jarriaz purutasuna, beraz entzuten duguna. Ta hortxe doa fun facta, ta hortxe doa fun facta, garbizaleen matraka. Horrela euskarak ez du inoiz egingo glow upa, inoiz egingo glow upa, ta hortxe doa fun facta. Algoritmoen bultzada, algoritmoen bultzada, ta diglosiaren karga. Aldatu behar duguna zapalkuntzen erroa da. Zapalkuntzen erroa da, algoritmoen bultzada. Zerbait asmatu artean, zerbait asmatu artean, bila dezagun bakean, euskararen clean lookaren ta suizidioaren artean, ta suizidioaren artean, zerbait asmatu artean. Gazte zahartan nerabe, gazte zaharretan nerabe, denok euskararen alde. Museotik ateraz ta erruak ezarri gabe, erruak ezarri gabe, gazte zaharretan nerabe..